a todos. Bueno, Mercedes, Mercedes. Mercedes. Bueno. Mercedes. Vaya, Mercedes. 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 Ikusita dago ya, Mercedes. Bueno, creo que ya ha quedado constancia de la reivindicación. Por favor, ahora ya, si nos permiten continuar con el debate, y si nos permiten que el vicepresidente nos explique lo que ha venido a explicar. Toda vez que ya tienen nota de todo ello, por favor, un segundo aviso, por favor, eskerrik asko, mila esker. I'm sorry, Mr. Vice President. Bueno, gaurko honetan Europako batzordeko presidente ordea dator, Jerki Katainen, eta patroikaren ordezkari bada. Eta azken finean, inor erabakita aukeratu gabeko erakunde horrek agintzen ditu egungo Europako politika sozialak eta ekonomikoak, eta lehenengo gauza Euskal Herria Bildutik esan nahi duguna da troikarik gabeko Europa behar dugula. Eta horregatik, ez da ongietorria guretzako, troikaren ordezkaritza bat hemen Bilbon. Ordezkatzen duelako, hain justu, Europa haustura sozialera eta amildegira eramaten ari den eredu zahar eta injustu bat. Guk herrien arteko elkartasunean sinisten dugu, aberastasunaren banaketan eta benetan herrien eta herritarren Europan. Hori da beharrezko norabidea eta ez gaur hemen basaltzera datozen austuraren areagotze hori. Horregatik, gero egingo den konzentrazioarekin ere, Euskal Herria Bilduk bat egingo du eta hemen egongo du.